otordua eta sano mantentzen janariak ozkailurik etzegoenean bete. Zuek zarete gatza, zuek zarete argia. Jesusek ez dio argi eta gatza izan behar dugula, baizik eta argi eta gatza zarete. Jainkoaren antzera eginak izan garen ez gero, jainkoaren argia gugan dugu, eta argi hori bizia da. Bestalde, jainkoak eman digu gatza izatea ere, egunerokoa gustagarri egiteko eta biziarazteko. Joan den igandean esan bezala, zorionekoak nahi gaitu bai Jesusek, hori du helburu. Gure bokazioa eta jomuga horixe da, jainkoak gugan jarri duen gatza eta argia izatea egiaz, biziaren alde jardutea. Gatzak bere apaltasunean eta zerbitzua du indarra. Otorduari gustua emateko gutxirekin nahikoa. Gezatzen bada berriz, galdu du bere indarra. Jesusen jarraitzaileak apala eta zerbitzari izan behar du. Zenbat aldiz ez digu gogoratu Jesusek jainkoaren erregetza hasiaren pare dela. Gatzak ere berezko indarra du, presentzia apala du, baina eraginkorra. Gurira gezatzen ez ustea, indarra galtzen ez ustea. Apaltasuna bai, barne indarra ere bai. Jesusi jarraitzen diogunok, ezin gara gurean atea itxita gelditu, gatza zorroan bezala. Munduko bizian urtu eta nahastu behar dugu, gogoa eta bihotza jarri, Espiritu Santuaren indarrean sinetsiz, egunerokoari ebangelioaren gustua emateko. Argiaz, hala esan digu Jesusek, zuen argiak denen aurrean egin behar badu argi, egin behar du argi, zuen egintza honak ikusiz, zeruko zuen aita gorez dezaten. Argiaren lekua ez da beraz, ohe azpian edo lakaripean. Bestalde, ez dago harro izateko konturik ere, jainko aitaren nahia eta bokazioa bizi eta ura gorestea baizik. Pauloren hitza da, argiaren fruitua dira, onberatasuna, zuzentasuna, egia, egintza onak. Zorionekoak izateko bidea da hau, familian, izartean, lagunartean, munduan. Ongi datoz hemen lehen irakurgaiak ekarritako Isaias profetaren hitzak. Hor esaten zaigu nola izan argi. Joan den igandeko zoriontasunekin badu lotura. Honela mintzo da jauna zioen. Eman zeure hogitik goserenari eta hartu etxean aterpegabeko behartxua, jantzi biluzi dagoena, eta ez egin entzungor zeure gizakideari. Behartzuen premia ase, orduan zure argia egun sentia bezala zabalduko da, eta zure ilunaldia eguerdi bihurtuko. Elkarrentzat argi izan, honraduak, zintzoak, ekintza honen bidez, lagunurkoari bihotzetik bihotzera begiratuz, gutxi batzuen oparotasuna eta beste askoren ezinbizia salatuz, gizartearen sabelean mundu berria sortuz. Kristauaren bokazioa argi izatea da, gatza izanez. Ez inoren gainetik, ez inoren ondoan, baizik guztiekin nahastuta. Gustua emanez egunerokoari, argituz. Evangelioa aldarrikatzeko Jesusek erakutsitako bidea da. Uzkur, erabe gara maiz, baina kristauak ez du ezkutatu behar, baizik eta gizon emakumen artean
Jesusen jarraitzaile eta lekuko jator azaldu bai konplexurik gabe. Ezin dugu bazter utzi ebangelioa zabaltzeko misioa. Zuek zarete gatza, zuek zarete argia. Zer nahi duzu? Eguneroko biziari gustua eman, ala ez. Zure etxe eta auzoan argi izan, ala ilunpe. Aitorretzagun elkarrekin gure sinesmena. Sinesten alduzue jainkoa eta guztiduna zerulurra eragilea? Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Berpiztuaren espirituak bildutako herria garenez, aurkez dezaizkiogun aitari gure eskariak, gure anaiarreba ditugun gizon emakume guztien alde. Gure otoiza entzun jauna, gure otoiza entzun jauna. Jainkoaren herriaren alde, gure bizimoldez jainkoaren maitasunaren testigu bizigarri izan gaitezen bizigaren gizartean. Eskadezaiogun jaunari, gure otoiza entzun jauna. Beharra nozitzen ari direnen alde, jainkoaren maitasunak eta gure solidaritateak beren beharrean babes ditzan. Eskadezaiogun jaunari, gure otoiza entzun jauna. Besteak zapalduz aberasten ari direnen alde, injustiziaz jaso dutena beharrean daudenei itzul diezaieten. Eskadezaiogun jaunari, gure otoiza entzun jauna. Gaixorik, gerran, atsekabez, sufritzen aurkitzen diren guztien alde, jainkoaren argia eta postasuna aurki ditzaten, eta gure maitasunezko hurbiltasuna ere bai. Eskadezaiogun jaunari, gure otoiza entzun jauna. Gure aita ona,
zuk maite zaintzen dituzu zure seme alabak, entzun gure eskariak eta emaguzu zure maitasunean aurrera egiteko poza, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zenideok egin dezagun otoi guztiok batean Eliza osoaren opari hau jainkoari eskaintzerakoan. Jainko aita ona, gorputzeko ahuldadean guri eusteko egin dituzu giardoak, egitzazu guretzat betiko biziaren sakramentu ere, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, eta zure espiritu barekin, gora bihotza, jauna gantauzkagu, eskerra jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematia aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu, gurutzean hilez gure pekatuak ezereztu ditu, hilen artetik piztuz betiko bizia eman digu, eta zugan aigoz, aita guzti santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau.
Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalundoan berdin kalitza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kalitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, aita, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren karitza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, adarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eli zerbitzari guztiekin batean. Era berean izango goan, jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Mariarekin, haren senar Jose Santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Clara santuekin, eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita albuztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezak. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure laia, zeruan bezala norean.
Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, testualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, neure pakea ematen, begira zeure dizaren sirismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu edizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiogun pakea elkarri. Jagoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jagoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jagoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Zuek zarete gatza, zuek zarete argia. Zorionekoak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zun nire etxean sartzeko, baina esazu bat eta sendatuko naiz, Kristoren gorputza daudola. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia bere betiko errukia. Berriz denok. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko eskubada indartsuz, jangoikoaren beso azkarrak nau altzatu. Ez naizilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko jauna, nire entzule ta salbatzaile zaitudana. Horra giltzarri da jarria, etxegileek baztertu zuten hor barria. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia
Jainko jauna du egin hori, guztia, gure begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi postu, ta jarraitzea dagokigu. Eskerrak eman gaun honari, haindu handia bere betiko errokia. Egin dezagun otoitz. Jainko aita ona, ogi eta karitza berean guk parte hartzea nahi izan duzu, egizu Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik betiko fruitu ugari, munduaren salbamenerako. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amaitzen ari gara gaurko eukaristia. Jainkoaren hitza entzun eta Jesusen mahaian parte hartuz, gure fede bizia indartu dugu eta munduaren erdian berri ona zabaltzeko gonbitea jaso. Ea, gure biziak argi egiten duen bakoitzari bizitzea tokatzen zaionaren erdian. Ondo izan eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin. Berenka gaitzala jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bak